asko amaiako sariak banatzen, lehenengo hezkuntzako bosgarren eta seigarren mailetako gazte hartu zuen parte, eta eskatzen zen bi bertso lauko pla egitea ondorengo gaiari erantzunez. Gaia zen, gaixo nago eta astebete dara mat, klasera joan gabe. Ordena gaiu, telebista eta mugikorra eskutarten, horrelakotan enaiz aspertzen, hoean beti egoten, erreginaren pareko nago, zorrin antzera alpertzen, ni baino beto dagoen inor, ez dut bertuan ikusten. Bigarren saria, Paulo Albizu egiteak ez dago. Oso godu saria. Lipako mina eta berakoak hartu nauko iltikan bera. Playstationa eta kolakaua ez ditut bota atzera. Bixitak eta hainbat askari antolau ditut gainera. Virus pixka bat gehiagorekin errege baten antzera. Eta amaiako sari nagusia lehenengo saria, Miren Arratibel, Salaberria gertu du. Amaian aurkeztu dira 127 lan, B mailan 109 eta D mailan 8. Eta B mailako sariak ematen nahi ginen, aipamen bereziak eman ditugu eta hiru sari nagusien txanda iritsi da. Hirugarren saria Mirari Arratibel Salaberriak. Bigarren saria, Leire Akizu bide gainek lortu du. Yeah.
Eta ben mainan, lehenengo saria, Julen Azpeitia erauzkinek. DBH-ko lehenengo eta bigarren, mainetako gazten hartu dute parte. Eta Julen Azpeitia erauzkin izan da lehenengo saria. Hemen dator, patxadaz. Mikel Serranok saria eman dio baita mikrofonoa jarri ere, eta nire ametxa, aspaldiko ametxa egin bihurtu da, gaiari jarretako bi bertsoak. Ikastolatik atera eta futbolean jolastera, baloi bat hartu eta motxilakin leku batetik bestera. Argi xaoko zelai berdean urolakin hasiera, ustekabean hartu ninduen errealak ni gainera. Donostian jun taxi batean ta bueltan berriz etxera, futbola eta gero ikasketak ezin ziren nin batera. Goza bat hartu behar unetan ikasketen amaiera, futbolaria izateko nik orduan nuen aukera. Azkenik, D-mailako hiru sari nagusiak banatuko ditugu. Hirugarren saria, Iker Azpeitia erauzkinek. Irabazi du, tamen dator. Hiru berso guzien ez, agaien ez bost egin behar zinan. Baila honetan, eta gaia. Ikerrek langabeziari buruz idatzi ditu hiru bertso eta orain txeketatu dizkigu bata beste gertzetik. Txikitatik handerrigortuta naiz ta ez izan gogoa, bi urte ditun edo zein ume eskola bidean doa. Pixkanaka amaitzen joaten da jolas egiteko aroa, atzean utzi behar umetako une gozo oparoa. Ikasteko dugu teoria gerota luzeagoa, baita ezertarako balio ez duen gauza mordoa. Naiz eta batzuetan suertatu horren gauza arraroa, konturatu orduko ate joka daukagu batxilergoa. Gai hau gertzen hau korrika izan da, ez da Miguel? Murgilduta nengoen nere ametxetan, Karibeko palmondo baten itzaletan. Lastima esnatu naiz nire oen bertan, eta nabaritu dut tantanako petan. Barrutik nago zinez urduri benetan, ez duelako jotzen gaba guztietan. Telefono txirrina goizeko lauretan, goizeko lauretan. Lehenengo saria, Beñat Torres Letek. Irabazido. Beñatek biolentzia du emakumeen aurreko tratu txarrak izan ditu gai eta hiru bersoko sorta hau egin du. Gude etxeko argia zinen, ta gude etxeko dama, irri far batez edaman zenun familia honen zama. Biolentziak odei arte da, odain zaitu edamana, hau da tristu da impotentzia,
barrenean daukadana. Barkatu ama egoera hau, ez eragotzi izana. Gude artean segiko zenun, taberdin joango zen dana. Odaindik ezin sinetxi aitak, ilegin zintula ama. Soilik eskatzen dut justiziak, bete dezan bere lana.